A ber, bat bi. Ez dakit entzute izueten, baina bueno. A ber, nahi ondo entzute jazuen hemendika. Vale. Vale, orduan hau da, Aitorrena. Vale. Orduan aldatu ingo dut. Vale, ba. Venga, quererte. Vale, hemen, bestea. Vale, perfecto. Oso ondo. Venga, gaur, kumarre de forofos, tío. Tengo que ir a la Según la kendu. ¿Por? Se le rompió a Yori. ¿Egiten? Casualidad. Casualidad. Yo ya me gusta hasta la suite. Kasualidadea, nik kamiseta gineon hemen, Joritze hemen ikuskatu, eta zehantzen dena, larrotan ikotu bat. Egun ondio parrila, arratzen dien horriko, bainakea behatzia da. Marta zapato, sea una libra, por menos para que la tengas aquí, si no, teníamos. Urbisekin ondo, ez? Energien eusumitako entrenadoriak gaine. Gaina. Esan ziren, ikerrekin ondo, pero, antikineko zen, da gauza azman, kozitzen, kasiarekin, Gaina, kurioso, entena hasi ginen, da... Nik ez zuten jo, digo, seriosa, entzeteako da, vamos, que te bai, honen bakiz, ulerke jo, gauz batzuk gomendatzen ditu, y es que no es que le guste el balonmano, no, es que este sabe de balonmano. Gatzen zaren engozatia, es que digo, ez da, en serio, joda, sí, es flipable, ¿no? Orduan, gero bitxo horrekin, da? Nik emakizuna ikusi nuen eta... Hemendik emate jue... Aginduk, hoi da. Probatu ditu. Orduan zuk gora jotzen zanen, hartu Nik hau hartuko. Bai. Cualquier cosa que pasa. Gero jotzeako... Si va para adelante, pues vaya, ¿no?
ze kaskoak jazten, Sí. Bai. Bueno. Bai, ikusi dugu, bentsegoaz. Tolosako kiroldegian gaude, hain zuzen ere, zilarrezko, ohorezko, mailako 30. jardunaldiko, alegia, demoraldiko azken jardunaldiko partidua kontatzeko Tolosa Eskubaloia eta Alcobendas talderen arteko partidua. Demoraldiko azkena, aurtengo abentura izan den honetan, eta abentura honi nolabaiteko azken ikutu emateko harrerako hauetan, geuk ere hemen agertu gure genuen, zeu egire, behar bezalako despedida nolabait ere aurreratzen hasteko egiteko eta horretarako geurekin Iker Galartza, Gato, geure komentaristak gaur irudi hartuta Iker, kaixo arratsaldeon. Arratsaldeon, Aitor. Bueno, despedida esaten ari gara, eta ia da gaur eta dagoeneko hemen beroketak egiten ari dira apitaldeak. Hasteko eta behin nola azpimarratu behar dugun, jokoan, kirolarloan apenas ezer dagoen, beraz, bueno, ondo disfrutatzeko moduko partidu bat. Egia esan inor talde bat eta ez bestea ez du ezer jokatzen, bai Alcobendas playoffetan ja klasifikatuta dago eta ja Tolosa jetxita. Azkenez, bueno, pixkat ohorea esango genuke jokon da hola, ez, besterik ez. Merezi izan du, demoraldi polita izan da, naiz eta egia da kirolarloan gutxi eman digun Tolosa CF Eskubaloiari. Puntu gutxi, jokua bai, dana beldurrakin etorri die, danak esaten zuten Tolosa oso fuerte dabilela Tolosan, baina azkenengo momentutan, puntu beraiek ematen zituzten. Behintzat, azkenengo partida guretzako etortze zaigun. Gaurko partidu honek hainbat pizgarri alizente izango ditu, eta gaur gainera orain hasteko eta bain omenaldi txiki bat ere egin nahi dugu Urtzi Otegirekin. Bai, Urtziren amona hiltzaio, eta besarkada handi bat hemendikan bai aitari eta famili guztiari, eta metxe dago indartxu gutile. Esana dago, lehen eskuminak emate hori orain kamaran, eta beste eskuminak emate bate baita ere, Joseba Garmendia txamak hori, Iker Galartzarekin batera ere hemen, komentarista lanetan aritutakoa, aurten demoraldi honetan, eta kantxan ere tarteka aritutakoa gaur, lan kontuak zirela eta ez dago hemen, baina aritzat ere demoraldi honetako omenaldietako bat. Hola ez, hola. Hau euretzat, Joseba. Erki, hemen ja pusan-pusanaka norrelekura juten, Iker Galartza badua, eta Juan Martin Aramburu, geure presidentea, Tolosa Eskubaloiako presidentea, izango dugu hemen urrengo protagonista. Juan Martin Aramburu, Tolosa CF Eskubaloiko, amia no, Aramburuni. Juan Martin amia no. Arratsaldeon, demoraldia ja amaitzen ari da, presidentearen balantzea behar dut. Izan da nahiko luzea, pozgarri, Espaini mailan egon geha hor dena saltu dugu, eta gainea oso pozgarri izan da, hor egon gara puntxun, bakarrik
egon geha, gol bat gatik galdu, bingati hor txibili geha, bestela oso pozgarri geha. Eta asko ikasi dugu, bera hortan. Irakurketa positiboa, ados. Asko ikasi, karo, zerbaitetarako ikasi beharko da, eta honek dagoeneko ja datorren denboraldian, 2017-18 horretan jartzen gaitu, koska bat berago egongo da taldea, baina ez talde nagusia bakarrik ez da, beko taldei ere gazteenei begiratu behar dugu, eta horrekin datorren denboraldian nola dator? Hombre, argitagarri dago, Budazkeu gutxu gara 14 ekipu, eta urrungo urtiako oso pozgarri izan da, nahiz eben jetxi, baino Kadirik eta juvenilak, hilo india, Euskadiko maila, orduan oso pozgarri da. Oain, deskantzuen emango jo omenak etxiki bat, eta inbehar dugu buruki berri bakarri, izango bat gero teknikoa bezala, bere aiga bilatzen ze persona izango da, eta arek egingo du, jende beko basia ondo joateko, ez? Hobeto joateko. Gaurkoa disfrutatu eta gozatzeko, ez da partidu azkena? Hoi da, horrexea, hori bergo. Martin Amian, eskerrik asko. Zuri, venga. Arekin beraz, presidentearekin ere bitz, eta dira batean errepasatu ezagun, gaurko partiduan nola datorren eta sailkapena bera bestak beste nola dagoen. Bai. Bueno, hortxe ikusten ditugu partiduak. Aurreko astekoare kolpe harra jaso zuen Tolosa, bai Alarkosen kontran partido zai izan zuen hemen, oso gogor jolastu zuen Alarkosek Tolosaren kontra, eta han ikusi zaie. Azken finen Nava hor salbatu zen, Nava partio irabazita Gijoni Kordoba beran utzi du, Kordobare partio galduta. Orduan ezin izango genuke, nahiko argi dauzkagu zeintzuk jetxi eta zeintzuk jolastuko duten playoffak. Baina, ondo, emaitzak hortxe da ere. Palma 27 naintzuela Teukroren kontra, lehenengoa eta bigarren artekoa. Eta Bartzelonatakoa daudenga batengatik galduzun Bartzelonak, oso ondo. Hortxe, bai, hoitxe, Aitor, pasatzen zaitut hortxe. Pues estamos ahora a continuación con Alejandro Mozas, el entrenador del Alcobendas. Un Alcobendas que viene a Tolosa con toda la presión fuera, pero casi con la congoja aquella de hace 2 semanas con el Balonmar de Carabanchel, habiendo sufrido mucho y casi tras poder haber perdido, venir aquí con presión, pero no ha sucedido. Se sacó el partido de casa contra el Carabanchel y con todo. Bueno, sí que os jugáis un quinto o un sexto puesto, que no sé a qué os lleva en esta liga. ¿Cómo? No te he oído, perdona. Que os jugáis un quinto o un sexto puesto aquí en Tolosa, con victoria o no victoria. Sí. ¿A qué os lleva? Bueno, la verdad que quedar quinto siempre te implica no jugar con el de casa en la fase y en teoría algo de ventaja. Es cierto que a Palma le hemos ganado los 2 partidos de liga, pero bueno, la verdad que nosotros vamos a intentar ganar porque es lo que hemos hecho durante todos los partidos y va a ser la misma idea. El Tolosa CB Escúbalo ya lo conocisteis en Alcobendas, habéis seguido evidentemente su trayectoria en esta temporada como farolillo rojo, querrá evitar ese farolillo rojo incluso contra vosotros, pero bueno, es un equipo de cantera y de un pueblo con cosas muy ejemplares, ¿verdad? A mí me parece un club ejemplar, desde el entrenador, que es un magnífico entrenador que ya le conocía de antes, los jugadores, como tú dices, de la casa, que yo creo que tienen mejor equipo de lo que han reflejado. Al final, el subir y mantenerte es lo más difícil que hay, pero a mí la verdad que me da pena que bajen porque hoy hemos entrado aquí en las instalaciones, todo, es un club de División de Honor B seguro. Alex Mozas, nada, gracias y suerte hoy. A ti. Alex Mozas, entrenatzailea, Alcobendaseko entrenatzailea, dotore, eta gizon bere hitz horietan, Iker. Bai, egia esan, bihotzak betetzen dizu olako esaldik esan da. Ez, azkenen beak komentatu duna, ez? 5. o 6. gelditzea playoffena asuntoan gatikan izango litzake. Azkenen badakigu Palma Herrion jolastuko dela playoffa, eta orduan argi dago, hortxe ibiliko litzake, aber zen mozo, aber nola ibilitzeko. Baina hortxe. Bueno, Alexekin pasatzen juba, Aitor. Alex Noguesekin, Tolosa ACF-ko entrenatzailea zenbatetan izan dugun hemen, aurrela partidu atarietan, serio demonio izketan, eta gaur nola esan genezake presioak ekeen duta. Fuera presiones, Alex, el último partido. No sé cuál va a ser el mensaje ahora en vestuarios, pero bueno, esto ya da para
darse un homenaje incluso, ¿no? En un último partido. Sí, yo creo que es una suerte jugar el último partido en casa. Entonces, pues bueno, el mensaje es que tenemos que salir de la categoría con la cabeza bien alta. Yo creo que hemos competido bien. Hoy es un partido que, pues bueno, contra un equipo bueno que se ha clasificado para la fase y que encima necesita ganar por si en otro campo hay un cambio y pueden subir un puesto y evitar a Palma en la fase. Entonces hoy es intentar ganar para la afición, pues lo de siempre, ¿no? Intentar sacar esos puntos, intentar dejar la última posición y sobre todo por lo menos pelearlo como todos los demás partidos para terminar con un buen sabor de boca. Dentro de todas las cosas positivas que ha habido en esta temporada, que sí que las ha habido, más allá del resultado y del rendimiento deportivo, vamos a decirlo así, Alex, hoy también ha sido el caso, y doy fe de ello, de que todos los entrenadores que han acudido aquí siempre han ensalzado el punto honor de este equipo, la filosofía del equipo y sobre todo también tu labor como entrenador. Eso tiene que enorgullecer a uno. Sí, bueno, yo creo que al final, pues bueno, igual lo negativo ha sido los resultados, ¿no? Ha habido ahí una racha que hemos tenido 6-7 partidos que hemos perdido de uno, que al final nos lastró mucho en la clasificación y luego de cabeza, ¿no? Pero el resto, pues bueno, yo creo que nos hemos tenido que ir amoldando al principio, pues bueno, con la gente que había venido, luego con las nuevas normas, luego con la categoría y sí, al final, pues bueno, todo el mundo... por un lado lo recibes bien, por otro lado siempre te quedas ahí como así, claro, como hemos perdido siempre, pero sí, la gente pues sí que han saltado un poco, pues bueno, el nivel deportivo, de entrega que ha tenido el equipo. Pues por ese lado, pues bueno, saber que lo que teníamos por lo menos lo hemos hecho bien y lo hemos intentado. Alex, noto que los jugadores están gamberos, están sueltos, quizá hoy toque dar espectáculo. Sí, bueno, yo creo que también saben que es el último partido, casi una temporada larga, que se ha viajado mucho, que hemos sufrido mucho, entonces pues bueno, ya es como decir, bueno, hoy ya terminamos, hoy vamos a soltarnos, ya está todo hecho y bueno, a ver si tenemos un bonito espectáculo. Bueno, es hora que te reúnas con ellos, es que ricasco, Alex. Gracias a vosotros. Alex Nobes, hau ere gizon, espairik gabe, orain aterikoak itera doan, bere aldagelera, eta espektakulu puska bat ematen diguten bai gaur mutilek. Zerretik ez, azkeneko partidu honetan, azken ikutu on bat emateko. Bai, egia esan, Alex kategoria honetan oso entrenadore entzuna da, ez? Jende asko ezautzen du. Kontutan eduki barra daukagu, Alex ereintza iozula guain dela urte batzuk, Zillar ligara, Tolosara etorri zanean berriro Tolosa jo du. Bidasoan de entrenadore bezala onda dago, baino bigarrengo entrenadore bezala. Eta bueno, azkenen asuntua da jendeak ezautzen dula, badaki nola mugitzen dan giro hau, baina bueno, nik bera komentatu bendun bezala, ni uste suerte txarra izan dula, eta hartxe. Bestek beste, orain atariko hauetan, eta hau ere azpimarratu eta eskertu behar dugu. Nola hau ari garen eskaintzen streaming bidez, zuzenean, Tolosa CF Eskualoiren YouTube kanalean, eta berdin baita ere, hemen Tolosaldeko Eskualdeko telebista kanala denean, 28 kanalean. Eta hau guztia lujo bat izan da. Izan zenbat kamera sortarekin eskaini izan dizuegun hau, izan ze edizio eta ze realizazio bereziki eskaini ahal izan dizuegun. Guztia ere eskertu diogu Pixel etxeari, euren eskutik etorri delako produzio hau guztia, eta gaur bezala ikustazue, bazte gozamena den hau ikustea. Horre ikusi dugu besteak beste errotuletan ere gaurko talde hauek zein jokalarik eta osatzen dituzten, eta honen bestean ja, dena salduta dago, nik uste gaur gozatzeko gaudela, Iker Galartza, eta taldak eman egingo duela gainera. Tolosa meitzat aldaketa gutxi izango ditugu. Ni uste hortan ez digula. Agian Alcobendak zehozer aprobetxatu eta probatu nahiko luke playoffentzako, baina bueno, edo aukera baten jende gazteari, baina Tolosan esatizut aldaketa gutxi ondiela. Azkenen etxen jolasten duten jokalarik Joritz adibidez kanpoan ez dula jolasten berriro konbokatu dute. Eta beste guztik, Mikel Lamiano, Eneko, Txamako eta Baena, kanpoan gelditu dira, nahiko
oiko dienak esango nuke, gustoko ez dute izango seguruena, ez? Inor itzaialako gustatzen kanpon gelitzea, Eta Julen Garzia, orain hemen armainetan daukagu, gainera urruti gabe, eta belauniko lesiotik pixkanak ari da, osatzen, eta... Julen de bai, barkatu. Hori da, eta datorren denbora dirako, lehen esaten zidan gainera, ja, abuztu parterako, pentsatzeo nahi dula, azteko moduan izan litekeela. Dita baten ere ez dut aztu nahi, horre zera, Juan Martin Amianok ere aipotu digu, nola atxeen tartean omenaldi eskainiko zaien kadete eta juvenilei, azkenean ez da atxeenaldian izango, baizik eta azken orduko aldaketa bat da, partidu amaieran egingo dela omenaldi hori, beraz, aizue, zeu ere, konbita luzatu nahi zego, streaming hau jarraitzen ari zareten hori, partidu bukatu dela, nola Tolosa CF Eskubaloiko juvenil eta kadetei omenaldi egingo zaien, Euskal Ligara, Liga Baskara, igoera lortu dutelako denboraldi honetan. Kontutan eki behar da, kategorietan, bai kadetetan, bai juveniletan, igoera desberdinak izateiela. Ez ziela ekipo bat jotzen hemengo kategorietan bezala, bi jo behar die batera. Eta fasea bi ekipo jolasten dute. Orduan nahiko desberdina da, oso politia izaten da, fasea. Eta begira, nivela aldeuratik emana badute, eta nik uste aldeuratik ere azpitik arrobi ere aseguratuta dagoela. Beno goazen aurkezpenekin, busenaka hortxe, Manu Rodríguez, atean egongo den stoperra, arekin batera, Santi López lauarekin, Roberto Jiménez, 8 zenbakiarentzat, Manu Catalina, 9 zenbakiarekin datorrena, 11arekin Alberto López, 12arekin Manuel Torres, 14 dakar Gonzalo Velasco, Miguel Muñoz 15arekin dago, Sergio García da 21arekin dagoena, 22 Javier Barba, Sebastián Kramar 23 Ignacio Jimeno 25arekin dago, Martí Villoria 33 dorsalarekin, Asier Nieto 39arekin, Dani Tolmos 89arekin. Alcobendas taldea esan da bezala. Hemen Tolosa CF Eskubaloia, Almirantea Mariskala aurretik dela. Estaniz, Arzuaga. Aitor Iturralde irudietan, Aitortxo, Powerman. Orioritz, Goikoetxea Magic. Baita Mikel Zuluaga ere Arrasateko irila. Hipsterman, Aitor Diaz de Serio, 11 dorsala. Mister Arratibel 14arekin. Urtzi, Otegi, Aizman, 16. Asier Zubiria, 17, La Roca. 19arekin berriz, Erne, Iker, Ortiz, 18, Kukua. Aitor Ibarguren, Peter Parker, Spiderman, 19. Antoni Zubeldia, 25arekin, Osorbel Gosemea. Dani Mendilotite, 28. 24arekin, Aitor Aramburu. Lander Casado baita ere gero 76arekin eta oraintxe bertan Jon Iraola speakerrak iragarri bezala minutu bateko isilunea. Urtzi Otegi. Bai horixe, eta armailetan, aze irudia, ikustazue beste behin, azken partidu honetan ere, zaleek nola erantzun duten, eta partidu hasi aurretik, Iker Galartza zerbait ere azionatu behar dugu, behar badugu horixe da, ezta? Aurten, armailetan eta zaleek zer nola erantzun duten. Bai, partidu guztitara etorri, da alare, egia esango izut, badakitela, badagoela jendea, bigarrengo zatira etorriko dela, Tolosa futbolean desiente jolasten ari delako eta lehen da biziarea junbarrielako ikusten. Osa, bigarrengo zatira mendikan, jende gehiago egongo da. Tolosa berdin, kirola, halaxe gertatzen ari da, eta hauten ere beste bat denboraldi beroa da, eta mailan gorenean izan Eskubaloia bereziki, Saskibaloia ere ez da goinondik inoran kamotz, futbola ere txukon,
eta bar. Beraz, alde horretatik ere, arregoteko moduan gaude. Tolosan Kirola usturtzen ari da. Hori, hau txikiaren izango dugu, baina hori ere oso ondo. Hortxe ere komenta barra dago, Aitor Rotxe da bilela tope. Bueno, listo, denak hemen prestatuta. Eta jarraituko dugu, estarriak txukundu eta tri kontuak alde batera utzi eta esku baloi kontuak handball geurean hartzeko. Lehen ere datu bat eta Alex Nogesekara azpimarratu duena, ezta izan direla partidu batzuk hemen oso itxian, oso justuan amaitu direnak. Nik horrela dita batekoan zenbatuta badauzkadanak etxekoak 5 partidu badira oso estu bukatu direnak. Gehitu kanpoan beste 3 bat, guztira 8 partidu bai, gol bakarreko, 2 eta kasu batean 3 diferentziez bakarrik galdu dena. 8, bider. Atera kontuak, zenbat gehiago diren, zenbat puntu gehiago diren horiek, eta karo, orain asko hitz egin eta mestea da, baina eta horietatik erdiak ere zakuan baleude, hortxe biliko gineateke. Hortxe, Zarautz 23-rekin salbatu da, hortxe azkenengo partioa irabaz. Bueno, gaur partio politia favore ingo liguke irabazten balin baluke, guk irabazita, argi dago, ez? Baino Gijonen kontra daukelako. Baina Naban kontra irabazizunean hortxe salbatu zen, 23 punturekin bera. Eta euskal talde batek honen bestean, eutxe egingo diola, esan da bezala, zilarrezko horrezko mailan. Gutxinez. Bai. Gero, nahitasuna ze ondoa bilen, eta bueno, bidasoaren kasua. Ederki, bueno, partidua abiatu da, esan da bezala, denboraldiko azken partidua, ligan eta baita hemen, Usabal kiroldegian ere, Zezin Alcobendas, Tolosa CP eskubaloia, Madrildarrak hasi dute partidua gainera lehen jokaldi honekin. Bueno, babadatoz, erdi aldetik jokatuz gerri golpean, uopa! Haze gola, estreineko ona egin duena, eta intentzio mostra bat ere bai erditik zuloa bilatuz. Errez gaina. Dani Tolmosek. Bueno, komentatu nahiko nuke, Alcobendasen atezainak 17 urte euskala. Ara, bai. Esatera ninduan ordezko baina gehiago Manu Torres dagoeneko ja postu ondo irabazita. Ze, karo, bestean Manu Rodríguez veteranoa da. Bai, eta Manu Torres, pues bueno, 17 urte. Bueno, hoi jartzen digu behintzak web horrin, 17 urte euskala. Bueno, ikusi behar dugu, haren lana ere gaur zertan den, ze, patipat ateetan kalitatea handia ikusi dugu horrezko maila honetan, zilarrezko horrezko maila honetan. Ni asko disfrutatu etegia esa. Ate zain den, eta ez dut izango iraganean baizik eta den batek ez dio hori, gatok, Iker Galartza. Kontrero ere zo erzkarra ez dute barkatu Alcobendas. Ez da pasiatzera etorri, Miguel Muñoz. Gainer, hortxe. Barrura Lander, Casado! Bai jauna! Ikusten zaie beraiek azkari jotzen dutela, batez ere ezkerralde bukatzen dutela, beraien estremo ezkerrak normalean gol asko sartzen dituzten. Eta arraro intzitzaigun, behiratzen da komentatzen da, seguruena izaten dela bai estremo batetik bestea, baina normalen ezkerraldea juten diela. Orain zulo erritik ari dira, lehenean bintzat bai, eta orain bai, ikusi nola gainera erabaki duen, konpondu duen Javier Barbak, hirugarrena sartuaz, eraso jokalde hori, 3-3, Alcobendas, erasoetan. Eta internazional asko dauzkate, beraiek, Junior garaian, bere momentun izango zen, baina nizen batu jut, 1, 2, 3, 4, 5, 6, azkaren ez, baina Madrilen orain egoliteken talde referenteak, egia Balomano Karabantxel, esate baterako baita ere horrezko zilarrezko maila honetan dagoela, noraiteko derbia izan zuten gainera, orain dela atzera 2 aste, estua, izan zen abidena bar. Baina, bada referentzia. Baina talde bezala, ona! Geldik eta politia, horbe eskuarekin. Baina kontutan euki, ezaztu, Alcobendas neska talde aukala, horrezko maia. Horrezko maia nagusia. Azkenen Karabantxel horrek ez daukala. Olako taldea mantentzia ez da erreixa. Eskualei klub bat. Hoi da, hola, kompleto. Hori da. Bueno, berasoan berriz, Alcobendas. Azteko eta behin, 8 uzten gaituen bat eta 3 honekin. Alcobendas ja intentzio guztiak eta kalitate guztiak ja ziratik erakusten. Orain ezkerretik. Beraien jokua normalean izaten da, bai kruzea, bai kontra kruzea. Eta laterala lekuik espaldin bauka, estremoak itxi diolako, orduan estremoari pasa baloia eta bera bukatu. Eta gure liberatuta dagoenez. Azkenengo bitan horrela ikusi. Berdin.
lehenengoak enduta lekua zeolako erdi ordan inorretzaiolako atea, beste guztitan hortxe. Hor Joriz Goikoetxea, Magic, etxeko gizona, etxeko partiduak jokatu dituen enetik, Lander Casadokor, bai, kontra joan da, eta azkenen irasoko falta. Joriz Goikoetxearena, zertan izan da handicap bat edo ez, berak ere hasieratik jarri zuen, eta noski gainera ala itortu hartzaio, legez eskatutako hori, etxeko partiduetarako bazegoela, konpromisoa bazeukan, eta nola erakutsi du gainera, etxetik kanpoko asteburu horiek ordea ezin duela afrontatu. Azkenen ekipoak asko nabaritzeu Joritz dagoenean. Berak ez ditu gol asko sartzen, normalian ez ditu, ez da jokalari bat, 10-12 gol bukatzen dituen jokalari bat, ez sartzen dituen jokalaria. Suntoa da, berak egiten dula taldea jolastu, ez? Jolasara ziten du. Berak zabaltzen du jokua, bai lekua bilatu eta beste bati pasa, bai piboteo lateralai. Azkenen asko laguntzen du horrez, ez? Eta hori falta zaio nire ustez ekipoari kanpoan. Azkenen referentzi bat. Da, bueno, ikusten da gainea, beti ja erdia hartzen du, bera kontrolatzen du ekipoa, eta bera markatzen du nola jolastu nahi duen, Ba, azkena, erakutsi du Alkobendaseak utxe egiten ere badakiela, edo esango dugu baitere Urtzi hor dagoela atepean, eta nemestean Tolosarentzat, ala, taka, Larrarekin, barura, bai, hasi, Larrañagarentzat, neurketako lehena, bigarren ataldearentzat, bitala. Izugarri pila guztaz ezki jartik eta horiek. Ematen du hor, baina gaina, izugarrizko gizona handiaek. Kriston beso luzea. Emateu jaurtiketa izango ala izugarrizko indarrarekin. Da botatzen duro, Tezaina salduta. Da tezaina jajutea ordu erdi lehenago. Baina ze pasatzea men, ez? Ze polizia. Ze beso atera duen hor, Urtzi, Aizman, Otegi. Ikeragarria, 5. minutu bete denean, 2 eta 4. Berriz ere aldean murrizteko moduan gaude, Barrura Lander zetorren 3 gainera etorri zaizkio, Defentsa, hor ondo itxita zeukaten, seita utxeko hori eta behar bezala ikusi dute hor, hemen ez zara sartuko. Gero gaina, azkenengo partida jende batzuentzako izangoa. Nik dakitela bintzat, Urtzi komentau zian, agian utzi ditezula. Upa, horra zizaraia notiziak ematen pixkanaka. Bai, Diaz komentatu zuen, behak igualde utzi ditezula. Azkenen komentatzen dut agian, porque gero guk itzegin bai, baina gero berotut egean nire utzita utzin behar nuen, gero aguanta ginun, ez? Baina beraiek hoxe komentazuten, ez? Agian azkenengo partida zara beraiena. Ja, pues, beste gauz batzu behiratu behar dut bere bizitzan. Eta bai, ni dakizkiten abintzat, bai Urtzi eta bai Diaz. Baten bat gehiago seguro egongo ala, baina bueno, nahiko jende gazte haukeu. Joritz ezakit, azkenen etxeko partia jolazten bali maitu gutxinez, gainea, bueno, Primera Nazionala ez da kategori txarra bidaiak egiteko, nahiko gertu jolazten. Aldea, ongo da, hortan, Bai. Horren bezala, Andaluziara bigritan janbaritzan da, hola urrutina bezala, baina Galizaldera ere bai, Madrilen, kasikia Madrilekoak gertueneko bidaiak dira, Kataluniara, bai, aldorretatik ere exigente izan da oso. Beti komentau zan, Iozania komentau zan, Primera Nazionala intzituztenen fase desberdinak, hau da 6 Primera Nazionalak gehitu, ez? Osa, azkenen gehitu intzituztenen. Bat Euskadi mailan gelitu zen, da Euskadiko taldentzako oso komodoa da. Kontraso azkarra, bizia, eta bai, eskola asko eta hundia erakutsi dute hor, Bai. Javier Barba. Bai. Hau da internazionala, 30 urtekin. Oain dauzka 30, Bere garaian. Apa Tolosa, erasoan berriz. 7. minutu beteta dagoeneko jasobran ere. Tolosak 2, Alkobendasek 5, hortxe Kukuaren bilabi Navarri, Iker Ortiz, ari buruz ere itzegin behar dugu. Aitor! Hemster! Diaz de Azario! Bikaina sartu den gola. Izugarri postenez gainera azkenengo partioak hortxe ibili da eta azkenengo partio baldin badugu behintzat gutxinez etxea guztua jutea, ez? Bai, jauna. Estadistikei begira nengoelako, nintzen Ikerren izena aipatuz eta golegile nagusiena aurten bera Iker Ortiz, gure Turkish Airlines edo eta Kukua, egun eta... 118. Bai? Olakon bat zan. 6 daukanik azkeneko datua, bai. 6, 28 partidu jokatuta, baina... Opa!
Txukuna, eta hori txalotzeko izan da. Lehenengo Miguel jokaldia Muñoz. politiena. Gola oso politia, baina bakarrik utzi duenen hor lateralen lana. Nola etorri denen, nola garbitu duten. Defensa aldatu indu, bost bateko jarri du Aitor jarri dagoen goran, Tolosa probatzatik, pixkat kontrakrutze horiek mozteko. Bueno, hor definta politia. Bueno, bera matatzeko, esango du. Iker Ortizek bataz beste partiduko jokatu dituen partiduen arabera 4,14 gol egin ditu. Bataz bestekoan Joriz Goikoetxea dago bere aurretik. 4,41 bataz beste partiduko, baina karo. Partidu erdiak jokatu ditu ia, zatxu begixago. Joritzek, bueno, alegia, Iker Ortizek jokatu dituela erdiak gehiago, eta bueno, hartatik anotarra horretan nagusi. Ona bikan! Ari gara, harretan ez egiten eta akaso estadistika horren bila biltza, Joritz eta... Da Ikerrez. Egin dezatela apustua, zer gaitik ez. Bakoitzak 22 gol, venga. Behaientzako. Una ditzake. Joritz Goikoetxea, magia Usabal kiroldegian, eta honi ere aitortu bertzaio, Joritz Goikoetxeari lujoa da Joritz bat. Tolosan horrela edukitzea. Bai, holako jokalari egia esan ze erresa egiten duen eskubaloia. Ez guztezuta nola moitzen da, finko. Ez du ino, Zer? Nere ustez ez du inorrek igutu. Ez, keñuak berari. Baina nahi eta indukenua, despistatzatik baina... Baina luzegi mandu jokaldia ikustagon beste behin. Hortzeia jautiketa da, tak gero urtzik beran ginen nola atera duen. Baina, bueno, egindako itxura, pero epa, nora torri. Hor nabarmen torri da Aitor Sorin gainera, kontra esan bagatoz. Ez du minik hartu alkomendazeko jokalariek, Lander Casado kontra erasoan, Ikerrentzat, Iker... Falta besterik ez. Falta eginda eta ondo, itxi dioteari bidea. Ez diote utzi buelta maten eta falta besterik ez da. Txarteloria. Bai, gaina Iker nahizu, baina pixun arabera ezin izan du. Hortxe ikustezan nola atea duen, da... Ez ondo, falta oso txukuna gaina. Badaki udana gola sartu nahi deula, baina hola da. This is humble. Aitor Díaz ezerio, larrari ez keinu eginda Joritzi. Arrasi Larrañaga, Lander Casado. Keinu egiten Dani Mendino eta pivotatzen ari da hortxe. Sondo gaina. Bai, Lander Casado azpitik, oi! Ze gortik eta atera duen ona, baina atezaina ondo, Oso ondo ari da, Ufa, haze kontra eso lanzatu duen gainera. Buah, bingo, atezainari eman bartzio golau. Baina oso gaizki jetxigia, Oso loratu eta osatu baloia eta atezainak. El pase ona esku eta guntzaiolako, baina azkenen azkarra jetxi behar da jokaria itxuiten onda baloia eta. Iker Ortiz irudietan. Hau ere berez ere ginez baina berez ere falta jasota. Bere lekura badua. Ezker estremo horretara eta horrator. Arratibel, gure misterra. Ea Iñigok ere. Dizira pixka adaptatzen dion ezker horri. Lander Casado, Xer Larrañaga, orain ezkertxeago etorri eta Lander, pivotatze bufoinan. Ondo inguratuta zeukaten jada Lotite. Ezaztu Arratibel azkenen lehen gurten lateral bezala jolasten ontzala eta azkenen aurten estremo, lateral da estremo ere bai, Despistea, urtzirentzat bakarrik ze konpromezua, jokalariak, ez duelako barkatu, Asier Nietok, barrura arentzat, lehena, 4-8. Haizu, konturatzerako partido badu aurrera, 11 minutu eta erdi pasa dira, eta zuloa daukagu dagoeneko, Bai, hori da, 8 gol. Baina posizio bakarra 2 edo 3 izan die, beste guzti kontrataken izan die, Oso azkar jotzen die, edo gu oso azkar jetxi, zakit. Ufa, ia urratxe egiteko zoren egonda Asier. Ez talako hori gertatu. Guk normalean gure joko izaten da, 2 pivote sartu, bai estremo bat edo bestea. Baina oso ondia die gure estremoentzako. Azkenen estremo handia jartzezu edo zaila izango du. Taldea horrendik ere partiduan sartu gabe bezala, eta Alex Noguesek esan du, utxartea eta etorre nire ingurura, hitzekin behar dugu pixan mutulok. Ondo eskatuta gainera, ezinezkoa da, horrela defensan oso flojoa egia, ez gara geisten betiko intensidadearekin, baloia galdu egin daiteke, baina galduta gero errekuperatu behar daukagu. Da hortako korri egin behar baldin bada, korri egin behar da. Horri beti ikasi behar da eta erakutsi egin behar da, saiatu behar garela. Begira, horrentxe pina ikusten ari garela, hortxe irudietan, alegia talde oso Alex Noguesen jira hueltan. Nik uste gaur jokatzeko moduan dagoen guztiak izan barko lukela bere tarte txiki bat, ez da kantxan.
Politena izango litzake, ez? Ea la gertatzen den, gauza da horre iradokitzea, baina entrenatzaileari inondik inora ere ezin diogu horlakorik eskatu, arraukarako hemen aginte makilea. Ba, egeo gaina kontutan eduki berez Tolosak orea besterik ez zula golasten. Azkenengo momentun bi edo hirugatikan galtzen o irabazten balin bazoaz, baten bat aldatzeagatik minutu pare bat edo hiru jolastegatik ez goaz inoa, behantzako bai ordea. Jolasten dunarentzako bai, zu komentatun dezuna oso polikia izango litzake egia esan. Bero hor, epaile ikusten gara, Roberto Carlos Mendoza, Juan Pablo Bitxareliekin batera gaurko epaileak, ez ditugun ez aipatu ba. Ez dago sobran, haiek aipatzea, epaile biko aipatzea. Eba, Tolosa erasoan, 12. minutu beteta 4-8 galtzen, erasoa bordeak eurea da, Joritz. Eko etxea barrarekin. Posizio politia dauken artezainak, Bai. Nola zabaltzen dan, Era basartuta, baina ez dago barkatzeko esan dute, atera da, eta hau ateratzen bali bada, Ernearekin aurkitu du zokoa, eta Asier Larroka Zubiriak 5. egin du, taldearentzat 5-8. Atezaine beti komentatzen dugu, pauso txikia, beksoak gora, nervi horrekin ez egon. Nola ikusti zitzaion, ze ondo egiten zen keinu guzti hori. Gero gol, gutzako be. Ez baina, teknik hori erakutsi duela, ez da? Ondo ikasitako mutila, non bait. Bai. Besoa gora. Hor estremoa Joritz, ia pasaztaio ez, ondo itxi dute, orain ezkerra zaindu behar dugu, ondo, Aitortxo. Gure pixoa daukeu. Orain arteko defentsa honena. Bikain Tolosakoak. Hor berriz ere, Bikain. Ondo Arratibelek, Stanis, Asier eskutatik ies egin dio, lastima, lantzatuta geneukenen kontrara esoa. Bai, baino begiratu, bestela... Ez da golo egoterik, beste bat, erasoan jailtzeko, Lander, Stanis, horri bakarrik, apa Stanis. Hor Joritzik bote manda Bikain ikusi da Arratibel, ez du barkatu! Espektakulua usabalen Arratibel da. Bestea gutzako. Lander Casado, orain Asier Zubiriarentzat bigarrenan nahi du, eta baita lortu ere. Jendea altxadar mailetan, 7-8 jarri garelako, 3-8 partzialarekin. Bai, aldaketa batzu defensan, beraie baloi batzuk gaizki pasa eta gutzako danak. Utxarta eta gero hau dena, Bai, oso ondo eskatuta. Bingo. Pena mandit, Stanis ez tala usartu botatzen, hor txionda eta esan du, Bi urratz gehiago, fantazitxuen baina. Bazpar esan du, atzea pasakoet, ondo pasata gainea, behar gargizu alimazioka, no be pasatzea. Baina pena izan da hortxe. Ze izan zileken, esate bezala ez, alakoetan bere subkonstiente horrek hau ez tekirilekua. Bai, behar... Urtzi, kapoa jontzaio ez dakit azkenean, azpuntekin horrez ote duen urtziko ikutu. Baina oso ondo pasatzen dute, baloia, oso zuzen, indartxu, baina oso ondo, Da, hoi azkenen erdian baldin mazare aldaketa indutena, izan da, guk kontrakruzea eta gio, gure estremoa gora iotzen da blokeatzea eta presionatzea. Erne, 15. minutuan gaude eta jokaldi honetan partidua berdintzeko moduan gaude. 7-8 gaudelako atzetik. Eta gurea. Joritz, Magic, Goiko etxea, 8 9-8 partziala Tolosaren alde. Orain erasoan, saiakera nola gainera berriz Asierra Nietok egin du hor jaurtik hori ikusi berriz ere nola rekulatzen duen orain atzera. Dautxartea, beraien hauain. Karo, harako batean esan duelako euren entratzaile Alex Mozasek, nola? 4-8 partziala eta erasoan berriz ere haiek. Horrozkatze, esker, gorrez jantzita, Alcobendas, Alex Mozasen inguruan biltzera, eta eskuin urdin, Alex Nogesen inguruan, noski orain, jarraitzeko, zer eskatuko dio Alex Nogesek, ez da? Da, bueno, leheno komentatu dezuna, fijatzen bali mazeate, guain bakarrik bi jokalari jolastu gabe dare. Peter Parker, Ibarguren, eta Andoni, beste guzti jolastu dueia. Arrazoi. Dagoeneko, 15 minutu damazkiu. Da beste guztia jolastu du. Da imaginatzen dut, bai Urtzirekin aldaketan bat itzengo dute, o bai penaltintzako, bai zozertako. Eta Andoni... Usurriko semiak jokatu behar du. Aukera izango du, seguro. Gaina, nigo atzen naiz, 5-1 hemen oso ondo egintzula, azkenengo partiotan, eta hortan de aukera politia izan dezake. 15 minutu beteta, eta dagoeneko esaten egin, errotazio hori guztia ja dagoeneko egonda. Beira, ez da detalle polillote, orain hemen armailak ikusten ari gara, jendea nola dagoen
baina tentuz, partidua jarraitzen, 8 jarri gara honetan batzuk ere gustora noski. Hor ezaguna ikusi duzu makina bat. Neskanamak. Eta aldi berean, Urtzi Otegi, disfrutatzen ari deneko aurpegiarekin itzuli da atepera, irrifarrez, utxartearen segidan, beraz hori zidea leona da. Hori da politena. Azkenen eskubaloia kirola da, baino batez ere importantena disfrutatzea da. Gero eta gehiago disfrutatzen bazu, gero eta gehiago gelitzen dezu. Hortxekoan Aitortxoren falta, bai barruan zegoela, hala dirazi dio epaileak nabarmen. Bueno, hortxe doka penalti hori. Alde Alcoben da Sek, 8 gauden honetan, berez erabortik jartzeko moduan izan gatzezke. Ignacio Jimeno da, jartuizeko prest dagoena. Aizman entzat luzimendurak aukera izan liteke. Etzen baurrutik, goitik, lehen keinua bai kendu dio. Urtzik, bigarren keinuen ordea, Zask goitik nola asmatu dion. Ta honek gol asko sartzen ditu eta imaginatzen dut kasi gehiena penaltitan sartuko ditula. 109 goltzen mazkin, dagoen ja 110, baino... Ignacio Jimeno. Bueno, bauek ere saria ordokate, ez da, orain igoera fasea, asobalera igoera fasea jokatzeko aukera. Karo, gauzak oso garesti egongo dira egia da. Berezik, ze atera du hor, Asier! Asko gustatzen zaio, hola, bizkarrez botatzea, baino gola sartzea gehiago. Arrasateko iriak Mikel Zuluaga gol puska hori, orain lagun aldaratzea. Geuretzo baloia, venga, bederatzina eta aurretik jartzeko aukeran gaude. Orain arteko jokaldia edo gola seguru izan dela Mikelek azkena lortuen hori, Bizkarrez egindako gol puska izan da Mikel Zuloaga. Gol politia. Gaina kamisetatik tiratzen, hori 2 minutu hori edo beste gokera beti izango litzake. Baina, bueno, jazta, golarekin ondo gelitzen gara ere bai. Eta arrasatetik Juan Etorrian dabilenari ere berea zortzaio, demoraldi honetan eman duelako alde horretik ere. Horitzek gutxigatik atezain ere hortzegoelako eta eskorekin atera du, falta jasoa zuen ordea, berriz ere Tolosa entzat. Tolosako jendea badago, argi dago, Tolosako jendea badago, baino badazkagu bai arrasatekoa, bai usurbilgoa, Andoni, Irungook, Ordizikoke, penaltia Stanisek hortxe zeukama gola egiteko modua, baina gain gainean etorretan nola gelditu dion, Ze bolitza. Baino gutzako baloia bitzat. Manu Torres, ona, atezain hau, txukuna. Lander Casado. Berriro Bizkarrez. Lehen Mikelek bai, Lander, baina ja orain. Bueno, saiatu egin da. Ona Lander Casado. Ondo. Guain, egia da azkenengo partidutan Stanisek hartu dula responsabilidade hori penaltia botatzen, eta oso ondo egiten ari da. Bueno, guain txekin dugin, baina oso ondo. Portzentaia oso nadamaki, da gure pekatu handi bat izan zen, bai. Da, bueno, behintzat hori errekuperatu dugu. Kusi hortxe Andoni ere bai. Andoni Zubeldia, beraz, ja, Aitor Ibarguren falta da ja, ark jokatzen bali baldu, aulkian dauden denek guztiek jasoko dute bere tartetxoa, bere aitortza. Hori da. Ioriz goikotxea orain, hartxe baloiarekin. Andoni, kantxeratu berriari, Apo Sorbel. Hortxe, Larrak. Hor maizte gerra, beste bat, Behasainengoa, ojo. Cuidado. Beak entzuten baigu, behasainen bizieta. Hortxe bestea. Ze ondo gelitu duen. Giroa zerra ondo egin duen eta simplea, ematen zuen horratxak, errexek geratu duela bezala, baina hori hor egon egin behar da. Ze ondo atera dan, 2 hiru pauso eman da hor, txak. Eta aukiarekin ospatu du gero, Oso polilla. Bai, aukiarik ukabila txatuta zarez, ederra galditu diat. Oso polilla. 19 minutua, bederatzina gaude. Eta ez aztu, 17 urte. Esan degula. Etorkizun handia izan dezakeen. Atezaina bitza, bai? Unezkero bat baina gehiago bat ditu. Imaginatu nobiotarako nahi dutenak. Bi taldeak goin mailan izatea, izugarrizko izango litzake hori, Ez dakitzen bat talde, izango juen bi talde, bai neska eta bai mutilak. Bartzelona agian, bai? Zarautzez. Ez. Bera ez da? Rokasa eta hori danak. Horri gutu dezu, teklatxo bat, bera aipatu dezunean eta Gipuzkoa, haintzat hartuko balima dugu ez da,
Badaudela ez, hor nolabaiteko ametsak edo egitasmoak eta pixka batek Gipuzkoako taldeak, goi mailan dabiltzan taldeak ere halako bateratze bat egin dezaten eta waha, zaudete, break, Asier, Larrañaga, Goierri, Beasain, okei, gola! Ez, bai polilla, horroska polilla indu bai. Baina behaiek esaten zuten, ez zutela dana juntatu, bai bidasoa, bai bera, nire ustez hortan lan gehien egiteko zarautzen ja gertu daukazu dana. Bi bat goi mailan daukazu, neskan taldea, eta mutien taldea zilarrezko mailan daukazu. Argi dago diru aldetikan beti behar dela ez, baina, bueno, hortxe koska ez. Bera hortxe dijoa, lehenengo dijoa, bere ligan. Kopa orain nola jontzaien. Bai. Hori izan da mingarria. Leheno komentau duguna, eta orain ari da jolasten beko ekipoa zilarrezko mailara iotzeko. Fase igoera jolasten ere, gainera Donostin, hemen beran. Isilik, Mikel Zuloak, zaska gola, eta aurretik jarri gara, Amaik eta Mar! Ze pena, horrelik eta politxein da geho. Bueno, ni itzein da itzien besterik ez dut egiten. Ikera gustatzen zait Iker nola beti atezainaren txak detailera zauden. Hori da ofizioa. Nahi gabe begiak area jute zaizkit. Ona. Horrondo aurreatuta. Nik uste ia lehen utxartea Alex Noguesek eskatu den ezkeroztik eta ia pasaira arrezkero 10 minutu. Defentsa ere hor irmoto egin dela, itxi egin dela Tolosan, eta horrentxe ia zaila dela hori gainditzea. Hasieran askoz bigunagoa egiture da. Eta orain Dani Mendino eta aurrekoa esango genuke, bueno, balitekela. Leno Larrañaga botatu bekalea, kontratake bueltan, bueno, balitek, baino hau, protestatzeagatik izan da. Eta guain Iker protestatzen ari da, eta ikusi keinua, arbitroaren keinua. Hobe isiltzea, eta ustea, gure jokua. Ikerrekin bainoago, Alex Noguesekin hori da. Alex Noguesek esan du, hemen nenek ere praka badara matzat, askotan, segunda... Hortxe. Extremoari, quieto, hori da, Iceman Style. Bai, oso ondo. Urtzi Otegi. Hor dago entrenadoren lanare, bai, ezagutu behar ditu arbitroak, ez? Jakiteko zenbat eskatu ezaketen eta zenbat ez. Azkenean 2 minutu biak botatzen bali mezkiote entrenadore ire bai, kale, iten dugu hortxe. Eta Erne, orain baurixe ez, aldaketa horretan, Dani Mendino eta kaleratuta jokalari bat gutxea horrekin denez, atezaina horrezkatuta zeuden, eta orain erasoa nola ondo atera duen gol hori, ze atera egin du, bilatu egin du, landu egin du, Asier Larrañagak, eta gero baloia errebereskuratu, erregulatzen ari zerrean, Estaniz, hau bai, Iriadek, Arzuaga! Ia portera pasatzen du, Atezainak ikutu du baloia alare, ikutu du, Hor ikusi, beste behin, ondo markatu pausoak, eta gainean zuen atezaina bai, baina zaska, ez du barkatu, 13 eta 10. Eta gutxigo. 4 eta 8 egon gara atzetek, beraz atera kontuak. 9 eta 2 partziala daukagu alde. Arrezkero. Marra zapaldu du bai. 2 minutu. Gero, atera kontuak, ze garesti aterako zen jokaldi hau. Gola, nola lortu duen Alberto Lópezek. Naztu eginda. Estanisen azan, eta Asierri bota due, Estanisen. Estanis lepotikan heldu dio. Baina hori dana hasi baino lehen, kontutan eki behar dugu, estremoak marra zapaltzen hartula. Hemendikan perspektiba osona daukat, hemendikan. Eta nabarmen izan da. Horregatik eskatzen ari zian urtzitak kejaktzen, baina... Bueno, ez bilatu gabe, Asier. Izan da, honen bestean. Gaina behar galioa nintzatik, ez? Komor? Izan du. Baina, bueno, hori tokatzea. Bueno, lehen bat gutxeagorekin, orain, une batez 2 gutxeagorekin gaude. Bosteko erasoan, atezainik gabe gaude, baina bosteko erasoa osatu nahian. Asier Larrañaga, Joriz Goikoetxea, orain rekuperatu dugu bat, Mikel Zuloaga dator honen bestean. Artean, atezainia gabeko apustuan jarraitzen du Alex Noguesek. Beraz orain, Iker Ortiz eta hemen Arratibel estremoetarako, Andoni Zubeldia Eskuin, Ezker Asier Larrañaga, Joriz Goikoetxea manejatzen hor, eta pivotatzen hau,
Apa, Mikel! Hiru, Apa, eta Mikel! penalti. Ile barrura, eta penaltia. Hiru pertsona. Hori da. Horri orain egin martzaio, bueno, denok altzata eta ore. Arbitroaren esplikazioa oso politia eta nabarrena ikusi da. Esan dio. Bira. Mikelek zeatera den hor, hiru gaino Hiru pertsona da. Eta arbitroak keinuke esan du. Bat, eta bestea. Eta azkenen hori da, 2 minutu dira. Jori! Bigarrengoa, Bai. Bere mamar diego, Manuel Torres jauna. Oso ondo. Bere gazte izate horretan, gaur zera ikusten ari den, Venga, ba. Bai. Baina aukeroik ezin di galdu, leheno komentatzen degenuna. Aitor Diaz ezerio kantxara. Atezainik ikabeko apustuan jarraitzen du Alex Noguesek oraindik ere ez dugulako errekuperatu 7. figura. Joritz, Andoni. Andoni, gaze jaurtiko eta atara duen! Joritz atera inoan, Andoni! Zubendia! Zaska, zen latigo atera duen hor, Andonik. Esan du, hau, netzako. Eta listo. Artuta egin. Bikain, Andoni. 14 eta 11-koa. Oso ondo, ekipo, oso ondo. Eta, ez du, denbora asko behar, errekuperatu behar dugu ja Laizter. 7. Jokoan 6. Opa, kanpora ez dut aprobetxatu, blokeatuta daude Alkomendazkoa, kontrara Soria Aitorrentzat, ez ondo ikusi dute, Iker Ortizek ia. Bai. Lapurtu du, xorro, baina ez du, alakori lortu, Alkomendazentzat, baloi hori. Leheno komentatu duena, beraiek oso ondo jetxi dira, eta aukera moztu, baino. Eta pagaude denok, Baina argi eta garbi daukagu lana, Nola esan dion Alexek, Andoniri pixka presionatzeko orgoran. Badakigu berak mogitzen ari dela pixka baloia, hau da Dani Tomos, pixkat mogitzen ari da. Bera da klabea esango genuke momentu honetan, eta presioa pixka berari egiteko. Defensa aurreratu, eta horretan dago Arratibel, aurreratatuta. Bezkerre gala bikain. Ze pena. Aldakarekin, etxek, nola galditu duen. Ya tu sabe con la cintura, chico. Urtzi Otegi. Aizman ez izena bakarrik da, gero honen gerria, etxek. Alkomendaz galduta dabil. Defentsan ikeragarri derako Tolosa. Ondo ia baloia rekuperatzeko izan gara. Pasibo ez zuten Urruti. 14 eta 11, 26 beteta lehen zatian. Beraien zentrala rekuperatu, 5-batekoa hortxe. Mantendu hor. Ondo, Urtzi! Aldaratzen eta beste bat gehiago ere bai! Baina zinde, Eta orain penaltia aurre geratu egingo du Urtzik. Araz esaten dizudan. Lehenengoa oso flojo ibiligia defentsa. Nordan iri oso errespasatzaio. Gero ja Stanisei, aldaratze izan da eta beste aukerek ez do, ez? Hemen dago, elipalibil esaten dutena. Ignacio Jimeno. Ignacio Jimeno hori taktikalan horretan Urtzik geratu egintzaio hankapean. Eskuin ezker egin du eta ezker etorri denean Urtzi, bere ezker. Oso ondo dago, aukera polilla da. Askotan, atzen gelitze zeanean... Errekurtsak dira, ez da? Behartu itezu gehiago, punteri gehiago izatea, ez? Piskat iskinerago botatzea, ez erdirago, ez? Eta, aukera polilla da. Beste erabatea. Pena izan da, baina, 14 eta 12. 10 eta 4 partziala dabilkigu. Alde, azken ia 20 minutuetan lortutako partziala da hori. Ez gutxixago, 15 minututan. 10. minutuan geundenean, geunden 8 eta... 4 eta 8 galtzen. Ze iraulia. Buelta beharra mandio. Ups, Lander horria geratu den ezean. Pasiboa, Joritz, Lander, lastima. Baina oso ondo Orzulu nola lagundu joan Landerri. Beka, orain ezin dugu hau. Ies egiten utzi eta estropeatu nola baitere. 2 minutu terdi falta lehen zatea maitzeko. Hor ezin dutzi Danik, hor katera egin behar du. Aurrera pausotxo bat. Bai, gainera falta da, eta bota egiten du. Gola sartzen bali madu, gol. Orduan, hobe da ez botatzea. Falta egingo bali meduzu, egin. Da, pausotxo hori, kanpora. Gainera, nahiko indartxu die biak, ni ustez gorputzaletik nahiko berdintxu diela. Pausotxo baten faltazio Jordaniri. Alkomendaz, eskua, gurea. Bai. Parra egiten du. Disfrutatzen ari da. Izugarri pila posten ez, benetan. Behar du horrelako partida. Urtzi Otegi, Aizman. Hortxe. 14 eta 12.
Hor, Zalea piztu ditu Jon Iraolak. Bixentekin hitz egiten. Kodezaztu, atezainak, Tolosako atezainak hortxe daukeula beti Bixente ura ematen, ura jasotzen hortxe dauke hor beran. Erne beti. Beti, da. Bueno, beti txorakeriren bat esateko beti prest. Lagungarri. Bai, Ez dago zalantzarik behar ere. da askotan, Burua igual ofusco auta zarenia, aiatz gertuatzen zinelen, da Bixente zehoza esatez izun, da esatez. Ze ondo pentsatzen, arrazioak ez zu. Venga, guazen disfrutatzea. Apai. Azken minutuan sartuko gara orain. Lehen zatia, denboraldiko azken partidua duenean Tolosa CF eskualoiak, zilarrezko orezko mailan. Alcobendasen aurkari da, Alcobendas gorri, erasoan. Hor erditik bilatu nahi dute orain, ez ondoa iridira mugitzen. Bup! Estanis Arzuagak esaten du. Bere burua bota du lurrera, esageratu egin du. Epailagaren ikuste onartu diola, baina falta izan da. Baina ez du erantzunik nahi, Argi ikuste zai aurpegia meintzat, Bai. Zorroz daude. Opa, geuretzat. Oi defensa! Muga-mugan. Bai. Eta Beso asko egon dira hor. Erne Roberto Jimenez Asierrekin. Hortxe izan dute pare bat. Pikatu egingo delako, bai. Upa. Bat eta beste, Bat eta beste behiratzen. 20 segundo. Hau Gurea. sartu ezkero, 3 errenta eramango dugu atxeen tartera. Firmatuko nuenik hori. Bai. Partida ziaurretik. Bai, egia esan bai. Asier Larrañaga, tira mutilek, bera barura, zinta eginda gero, zaska! Zaska! Ze gola egin duen! Asier Larrañaga, kontrarasoa urtzi. Ai, lastima, azken 2 segundoak falta direnean nola sartu digun gol hori. Bixi bilita, Ignacio Jimenorentzat, 15, Tolosa CF eskubaloiak, Zezin Alcobendasek, 13, atxenaldian 2 goleko errenta, berezik aintzat hartuta, 10. minutura, 4 eta 8 kontran genuela iritsi garela, oso ontzat ematekoa. Bai, egia esan, utxarte askatun duenean Arlesek, defensa 4 gauz ikutuko zitun, ikusi da nola presionatzen zuten gorago, 5 batekoare atea probatu du, guain berriro 6 utxekoa voltatu da, baina defensan gauzak gogortu egin ditugu, atakean pixkat gauzak zabaldu, erresiago inditugu eta asko zobeto, asko diferentzia erra. Ederki, atxeen hartzeko tartea da, goratu, 15 eta 13 konekin, Tolosa CF eskualoia aurretik dela, Alcobendas Zezin, Asobal ligarako playoffa jokatuko duen talde Puskaren aurka. Gozatzen ari gara, gozatzen jarraituko dugu bigarren zatian ere. Gero arte! Gero arte! Zure ezkontza. Pertsonalizatua. Non nahi. Zure egun berezia. Utzi gure esku. Roberto Ruiz, Fronton Jatetxea. Gizarte eta osasun mundura hurbildu nahi, zatoz Tolosako Inmakulada lanbide ikastolara. Farmazia eta parafarmazia teknikaria, erizaintza laguntzailea, diagnosi irudia, osasun dokumentazioa, gizarte integrazioa eta menpekotasun teknikarirako ziklo berria. Informazio gehiago inmaculadatoolosa.eusen. Ia nahi duenarentzat. Nomas Belloren eskutik zure azala libre sentitu. Fotodepilazioan mundu mailako liderrak teknologia berrienarekin. Informatu zaitez Tolosako Nomas Bellon. Dionisio Ormazabal, erekuntzarako materiala. Harri naturala, zeramika eta parket laminatuetan aukera zabala. Eta nahi izan ezkero diseinuan aholkularitza emango dizugu. Tolosako Nafarrotor bidean eta Anoetako industrialgunean. Arzuaga bizikletak. Mendi, errepide, naiz paseorako txirrinduak zure eskura. Puntako material eta osagarri ez gain aholkularitza pertsonala, tailer zerbitzua eta estudio biomekanikoak ere egiten ditugu. Bisita gaitzazu.
Mahala baserria, 100% produktu naturalak ekoizten ditugu. Orain baita izozkiak ere, bertako esnearekin eta kalitatezko osagaiekin eginiko izozki naturalak. Gipuzkoako bihotzetik, Mahala baserriko produktuak. Benetako kafe italiarra ezagutu ezazu. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure lanean zerbitzatzen dizugu. Tolosan, Rotulan, estudioan. Zuk nahi duzun irudiarekin, behar duzun euskarrian egingo dizugu. Kuadroak, apaingarriak, kuxinak, egutegiak, viniloak eta askoz ere gehiago. Tolosako San Francisco pasealekuko 28an. Rotulan. Ia nahi duenarentzat. Nomas Belloren eskutik zure azala libre sentitu. Fotodepilazioan mundu mailako liderrak teknologia berrienarekin. Informatu zaitez Tolosako Nomas Bellon.
Arratsaldean berriz ere, Usabal kiroldegia, gaur eskualdeko zilarrezko orezko mailako azken partiduari gazezkizu kontatzen talde honen Tolosa CF eskualdegiaren 2016-17ko abenturaren amaiera. Hala da eta, azken batean abenturaren amaiera. Wow, toma! Itzuliko gara, ez dakigu noiz, baina itzuliko gara. Iker Galartzak esan du, bai horixe, txeka, firmatuta eta hori estampatuta gorreko dugu. Esaldia handia botata. Bueno, berriz ere kantxara gatoz, partidu daukagunean, 15 Tolosa CF eskualoiak, 13 zetin grupo Alcobendasek, aurretik lehen esan da bezala, bi aurpegi edukituen lehen zati baten ostean. Lehen 10 minutuetan Lozorroan Tolosa, galtzen 4-8 kontrako bat izateraino, baina gero hor Alex Nogoesen atxen utxarte bat etorri da, eta utxarte horren segidan, sekulako partziala egin, eta esan da bezala, atxenaldia 15 eta 13 amaitzeraino. Ondo, Tolosa CF eskubaloia, eta gainera jokalari guztiak ari dira jokatzen, oraingoz bat izan ezik Aitor Ibarguren, Aitor Peter Parker. Bai, a ber. Atezain ordezkoa. Bai, azkenen penaltiritxoren bat ateatzen du, igual, urtzire ikusiko du, ikusin. Bueno, urtzi baino Alexek kontutan ukibarko luke, ez? Baina, bueno. Ara berri da, Bizkarrez! Bizkarrez hor lortu dena, balen Mikel Zulaga lortunaren pare jargen ezake, ez da? Hor borrokan piak alabiak, Asier Larrañaga, golegin nagusia, eta orain, kontrana zoan! Eta 2 minutu dira. Mister Arratibel, ez du eman, bakatu egin dio, epaileak. Baina atzetikan baloia lapurtu eta ara, dita batekoan bate barkatu gabe, entxufatuta atera da Tolosa CF eskubaloia. Larrañaga eta Arratibelen eskutik, golak, eta honen bestean 17 eta 13ko bat. Kontrataketan berez ezin da ikutu. Oso polit, bai? Ezin da ikutu. Eta airean zegoela hor? Airean zegoela ikutu egin du. Eta markagailua ondo dago. Bitik geunden, oso ondo. Dudatan egon jaio. Baten bat falta zait. Gillo nahi? Bai. Etorriko da. Alcobendas. Ez zuten, asko espero. Tolosak aurre horrela aritza, seguru nago. Egia da, eurek ere jokoan ez daukatela ia ezer. Urtzi! Oizman, Tegi, aurreta gore. Haundi eiz. Ze politia. Bi besoa gainera, horra altzatuta. Zask, nola geratu duen. Ez dakit alare pauso egin dinuen, igual, baina bueno. Oso ondo markatu du hor, Pibotari emateko ikurra egin, ara Bidali defentsa, eta gero berak jarraipena emanda. Bai. Gainea urtzi berazi joala, gora rapatu dio. Roberto Jiménez. Sondo, egia esan. Ekipo aldatu du, pixka beraiek, beraiek atea du gure Argentinoa, 23a. Guain arte ez zula jolastu. Sebastian. Hau izan zen gainera, horren delatzera bi asteko pixkate partiduari begira eta haritxu naiz, Karabantxelen aurka etxean jokatu zuten partiduari. Oi! Pasartu eginda, eta horre balio du. Eta oso nada hoi buruerako. Atezainari horti, galduta geratu zaio. Eta gero Asier Larrañagak botatako hori. Ez banango da, posgarren gola Asierrentzat. Bai. Dagoen niongoa. Esos, ni gelitu eto eta barrua sartu eta berriro eta pentsatzen da. Berez ere lau goleko arrenta alde. Oso gutxita pasatza egun zerbait hemen, Usabalen. Eutsi berri gori. Oso gutxitan. Suspentsioan eta oso ondo sartuta ez du barkatu Dani Tolmosek. Horrela aztegiala bigarrengo zatia. Ados. Normalean, bigarrengo jungea, lau bostengatik, inkluso irutik gande jungea, aldagelara. Baina gero, bigarrengo zatia hasi eta flash. Gasolina bukatu. Bai, da gaur gutxinez, aguantatzen egia eta, bueno, baten gehiago sarture bai. 18 eta 15. Hirualde, Inoritz goiko etxea, lasaitasun eskatuz eta aldi berean, jokalde aktibatzeko eskatuz, fly esan dio gainera. Bai, ez du balio. Iker Ortizi, bai. Nabarmen geratu da, eta horrez duena barkatu, Sebastián Kramarz, Argentinarra izan da. Harentzat lehen gola gaur neurketan. Espektakuluaren aldeko
Keinutxo bat izan da hori, Joritz eta Ikeren artean bilatzen saiatu direna, fly hori bilatu dute. Baina urtziri grazia askotzia dingo. Txorakeria ez dut esango danik, Gola sartzen badin ba, gola aukera da, bakarrik uzten duzulako. Baina gero ez nire ez da jetxi, Bakarrik kontratak hori beste kontu bada. Horretik. Horra Asier Larrañagari, ez zaion datera jokaldia, kontrara esan datoralko bendaz, baloiari bote eman gabe, kontrarasoa, bikaina izan da, bai, azkarra eta ondo eramandakoa. Denek elkarra apoiatu eta azkenean ondo amaitu dena Sergio García izan da, 18 eta 17. Utxe eta 3ko partziala. Bai, bi baloi galdu diteu hortxe pase txarrekin esango genuke, flya harrapatu indiutelako, baina azkenengo pase txarrekin. Baina, hortxe gabe hitzagoen dikan, gura aukera mantentzen. Lander, Casado, Keinu egin, Ratibel falta jaso du, Nabarmen gainera. Ondia da, Dani Tolmos bai, gorputzaka, motilak, kursi hor, armairu da. Zelan egiten nahi den, Aze galde egin bertzen duen Joritz Goikoetxeak eta gero Kexu, epailari esanez, eutxe egin haute, hori kanporatzea da, espultzia zen. Baina nola dakie beraiek, nola esan dien, ez zer esateko epailei. Ez Alcobendaseko entrenadoreak o daki nahi, esan die. Arbitroi ezer ez esan. Da, komentau honen azkar, bai, ikusi dut. Alex Noguez dago hor ikustazue, epailarekin era bat muturtuta. Jan eginduk, jan eginduk. Hori, esan dio. Esango zuen, zatik ez tezu botakalea, ez? Bida. No, Alex Noguez, gozo dago hor. Ze errespetu dioten Alex Noguezi entrenatzaile guztiek. Ze izen duen Alex Noguezek. Gero, aspaldi komentan nun, beha blog horri badaukala. Eta izugarri pila mutzen. Ia, suerte hortxe. Hankapetik zatu zei hor urtzire. Entrenadoren artean, ez dut esango web horri zentral bat izango baliz bezala, baino izugarri pila begiratzen dute, komentatzen diote, galdera pila egiten dizkiote, berak soluzioa bilatu beste entrenadorekin, baino... Bai, argi dago, ez dagoela goi mailan, gaur egun, hemen zilarrezko mailan dagoela, baino. Aukera arrexa izango luke berak goiko ekipo bat izateko, ez? Nere ustez, ojo, baina Gero dago, noski horrek ere eman behar duela, esan dut, ogibide bezala bihurtzeraino, zekar gora jongo aldi mazalaia beste planteamentu bat eta... Beha lan badauka. Horretik, eta bizia postuan, aldaketa hundiak dira, eta dena aintzat hartu beharko litzateke. Arratibel! Oso ondo utzita. Asirrek dita batek besoa zertan armatu gabe, Rex nola utzi duen. Baina lan erdia hor Arratibel baloia lapurtu berriro jaso eta nola utzi joan bakarrik. Bota eginda. Eta epaileek? Gorria buiatzen nahi die. Maitxusi, ez? Zertara orain horrelako jokaldi bat. Gorria. Ez dio jo. Baina, ez dio jo. Estani eskapuratu dute, barkamena eskatu, hor berriz. Barkatu ez dugu iratu errepikuena. Hainitzan hoi, Kantxara begira. Bai, komentatzen ez zinean, junda barkamena eskatzea. Elkarri barkamena eskatu dute. Bota gindala hortxe, ez? Beste behin, bikain, eskerrik asko, Bai, bueno, besaurrarekin hor zurrondoa igortzi diderki. Egia esan, izerdi pixka zeukan, da kendu nahi zion besterik ez. Realizazioa, mila esker. Eskerrik asko. Haundiak zate. Que lujo. Bueno, hau da, eskubaloia, Eta gainera horrela ikusi izan da, eta disfrutatu izan da, moraldi borobila, osatzen ari garena. 29 gerturatzen ari dalko behin da, 7. minutuan gaude, gaztea bai, Marti Bilora. Zenbat? 19 urte. Ibili gara, begiratzen bidena barbait ere, ari garelako asko goratzen ez da, Manuel Torres, Alcobendazko atezain gaztea, 17 urtekoa, bada juvenil taldekoa da izatez, entrenatu beti ere talde nagusiarekin entrenatzen ari zen, eta urten denboraldi honetan, esatzetan, entrenatu bakarrik ez, jokatu ere ingo duk, eta honen bestean bala, ari da. Tartean, juvenilen Espainiako selekziorako ere deitu duten atezaina da. Bai, ikusi zaio itxura politia nola gelitzen duen, keinu oso onak egiten ditu azkarrak, reflejo honakin, ondo. Baina sartu duna, Marti Biloria
Katalana. Madrilen arteako katalana, esango genuke. Gaztea ere bai, gaztea, 19 urte. Oso ekipo konpentsatuta daukate, nire ustez. Bai jende gaztea, bezarragoa, ondo. Nasketa polita. Da, gazte dituzten jendea, pues, ikustea jende ona ala, ez? Erasua hau, kontatuko dugu, eta gero hasi barugu pixka bat ere kontuak egiten, dita batekoan bada ere, playoffan, asoa ligara igotzeko playoffan, bada zein talde ibiliko diren hor saltxan, eta pixka bat hor aztertu, edo kasiki apustu bat egin baita ere, ezta? Teukrorekin batera zein izan hoteliteken gora igotzeko lehia horretan sartuko dena. Tolosa, esan da zela orain erasoan ari denean, hau, une eutxiko diego, eraso une eutxiko diego, hor Dani Mendino eta pasiboan gaude, Dani, nola itxi duten, Dani nabarmen, bi jokalaren artean, eta epaileak ezin garbiago ikusi du hori, bai. Baina kamiseta ikusi aldezu denuntzeukan, hori 2 minutu dira. Eta aurre antzegoen epailea, hor ikusi, penaltia ez. Biren artean nola zeukaten, kamiseta, besoa, prakak, zer ez dieten du. Ezin da kamisetatik eta epaileak kasik etorri da, pentsa, banantzera eta guzti. Eta hala ere, ez du, eduki behar dena eduki kanporatzeko. Ez, da, alare pasibokin jarritzen dugu, ojo, Hogei eta 19. Pasiboa Joritze, gerri ondoz oso mobilatu, Lotite, Arratibe, barkatu gabe, barura! Ze ondo hartu den Danik hor saltuan. Bikain, ze polilla, ze polilla. Denari, mamartzei orain, Daniri. Gol erdia. Zerbaiteatik jarri zion txamako goni ere Lotite, Pena da, ikasketa Bilbon itein ditu. Eta entrenatzea, etortzen da, baino gutxigo, ez? Eta oso interesantea da, pivote batek, ez? Bere kidekin entrenatu izatea, ez? Kimika hori, bai, kimika lortzeko, bai pase aukera, bai nun jakin nun gelitzen zen. Ez diote, baleko txateman oski, jokaldi horretan gol hori alkobendazkoei, edo bai, markadu juri goda, bai. Bai, golazo baina, eskin agunda. Baurek ere zalantzan zeuden, epailari begira geratu dira. Bai. Bamargarren minutua beteeko da, eta 21 eta 20 gaude. Berriz ere, Mikel eta Andoni, kantxara. Asierre bai, hori da. Mugimendu asko gaur, aukien ondo, hor Asier Arrañaga galdu egin du. Baten aurkako horretan, Urtziri, dena salduta geratu denean, ez dio barkamenik eskenin Marti Biloriak. Katalandarrarentzat gola. Tolosa kontrarasoa, ez azkenean geratu. Eta berriz ere Andoni Zubeldiarekin, hor Joritz, Asier Arrañaga, Joritz Goikoetxea, Andoni Zubeldia, Iñigo Arratibel, Joritz, Larrañaga, Andoni, eskuratik ies, Joritz, ez dago pasiborik oraindik eutxi motilek, Larrañaga, Asier Zubeldia dabilor, lekubila Arratibelek bikain egala zuen, nola itxi dion, atezainari banbartzei hor, dena. Ondo Urtzi, otegi, esatera nindan, segik aurrera. Urtzi otegi partiduan sartuta. Sondo, ze baino, eskua tanka, gora, Armaiak nola eskatzen duten utzi, nola esaten duen, Urtzi. Da, men jende asko preste atatzeko, Alcobendasen atletikan. Lau pertsona berotzen. Beroketa egiten. Santi Velasco, Miguel Muñoz, Barba Torres, beroketa egiten. Asierrek, zer ukitu duen Arratibel! Baloiak kanpora irtetera zionean saiatu da ura eusten. Zaila zuen eta ez du lortu lastima. Ondo hor Stanis. Xorro bilatu du, baina. Oinarekin jari Joritzek. Eskini baten. 6 eta utxeko errepuera erretu du, bai. Ez diola erdian eman, eskin baten baizik, eta hori izan da pena. Alexe, 2 minutu. Kejo dago. Bero dago. Egia da, ezintzaiela ezer esan, da batzuetan beraiekin dinen. Arbitroekin hitzegitea ondo dago. Ez gezki da esan gauza, baina hitzegitea aukera emate hori bai ondo dago. Eta zerta dino jaur Alex Nogues baita ere libre da desahogatzeko. Gira, hori egiten ari da. Apa Alex Nogues. Bat barrura. Hori irudietan. Bat eseriko da, ez dakit azkenen zein eseri duen. Asier ez dakit, ez batu. Ez konturatu, Alex Nogues ibegira, geundenean. Urtzi zeskatu dio errepailari. Ez duen abarkatu behintzat gola sartuaz. Roberto
Jimenez izan da, eta aspaldiko partez, atzetik gara berriz. Bai. 21 eta 22 Alcobendasek buelta eman dio partiduari berriz. Zalkapenari, begira. Bai, leheno komentatu dezuna. Bosgarren postua. Bai, playoffan asuntoana. Zaude, Xer Arrañaga, atea utxik daukagula, kontrarasoa, atea utxik dago. Eta ez du barkatu, gol erraza gozoa zuena, Sergio Garziak sartu du. Bestu oso gozo izan berrorrak gol bat egiteak, Baina, armaietana, esan ez dutela, grazindi. Erun esperoi. 21 eta 23, gaza amaitu zaigu. Eraso hau, atezaina gabe, gaude berriz ere, errekuperatzen ez dugun bitartean kanporatutakoa. Mikel Zulaga mugimendu Andoni Zubeldiari, Andoni Zubeldia keinu egin, hor Joritzek, Mikeli, Andoni lotuta dago, falta noski alako eta eman bartzuen. Da, kamiseta. Bazan garaia. Nolak eskatzen duen, berak berdina eskatzen du, Zulu berdina eskatzen dugu, Mikelek. Kamiseta, begiratu kamiseta. Atea du, Mikelek, Joritzekin. Arra, mugimendu Asierrek. Andoni. Ahora Andoni Zubeldia, Joritzik, ze gola atera duen hor Joritz. Magic, goiko etxeak. Behar genuen gol bat. Azkenen dana puska. Eta ia, errekuperatzeko zorian. Ez aldatu Aitor, hau gizamanun. Aitor txozeon estremoan, da hobe Andoni jartzea. Errekuperatu dugu, bide nabar. 6garrena, 6 bat, zazpiak. Gaude eta 6 uteutzeko defentsa horren segida ematen ari gara beste behin. Alcobenda, Jurtzi. Min hartu du, aurpegin eman dio. Aurpegin eman dio. Esaten induan, besoarekin geratzeko moduan ote zegoen, baina Urtziri. 4 metrotan, Baina ondo dago, errekuperatzeko moduan, iruditan horpikain ikusten kexu eta kexu epailari. Arbitroai kejatzen nahi zaio. Ez da lehenengoa bilatze jota aurpegi aldetikan. Bai. Goitik, hotxe beso aurpegi. Berez, atezainai aurpegia nahi ezin diozu eman, hori gorria da, ez? Orduan agian, Urtzi ja nola lehenengo jortikan eranestan, igual hoik kejatzen hasi zan. Iñaki Arratibel ari da, Urtziren begiondoari egiten dio, Zuzenen. Bete-betean. Bai. Errepikapen horretan ezin garbi ikusi du kao nola utzi den hor Urtzi. Bai. Gero, arbitroak esaten du, nahi gabe izan da, baina Urtzi hortxe jarraitzen du arbitroari. Berez ere epailari. Eta kexuta, argi dago. Ernegatuta dago. Eta bada galoiak dituen Norbert gainera Urtzi Otegi. Esan nahi dute dagoen esperientzietik, aso gizona ere izan dakoa, eta esateko moduan da epailari hemen gauzek Bai, azkenen... Legez bidez funtzionatu berritek, Azkenen atezaina... Osea, leku egutsi daukezunen normalean izaten da, nola esaten da, ez? Belarri ondoko hori aukera hori bilatzen dezu, ez? Bueno, banegoen, Aitor Ibarguren akaso orain atera ote ziteke, baina Urtzi bero dago, on falla, eta jarraitu nahi du Urtzi Otegiko. Bai. ATP-an. Aitor Díaz, serio. Bueno, egia da... Urtzi. Andonik! Ze onda aguantatu duen orgoian, Mikrosegundutxo hori teki gorgoian aguantatu duena, suspentsioan, baliatu du gero gol bikain hori sartzeko. Eskumuturreko golpe hori, nola ematen dion kruzatzeko. Oso ondo, oso politia. Suelto dago, gar. Andoni Zubeldia. 23, ondo, berdindu dugu berez ere partidua. Venga, mutilak. Guain aurpegatea bertzaio Urtziri. Ados. Defensa hortxe egon behar du aurpegia Urtziri ateatzen da, bueno, pixka gogorrago izaten. Horrelako ziztadatxoek ez ematen duten partiduari, Ikusteko ez egula gustatzen guri jotzea, ez gure pixka gogorrago badakigu izaten. Kantxeratu berri, Gonzalo Velasco, hau ere jokalari gaztea da, 14arekin. Hortxe, Gonzalo Velasco. Ze oinatera duen Urtzi, Heisman, Otegi! Ze polizia. Ura. Eskuarekin hor. Haino hanka hortxe zeukande bai. Dena.
ze politia. Giltzarrapoa jarrita Urtziotegik. Hobe. 23 eta horretik jartzeko balioa daukagu. Orain bai, nik uste ja gerorako utzi gabe, lehen esaten ginen igoera fase hori, eta hor protagonistak teukro ja igota, eta lehien izango direnak, Kordobako Palma del Rio, Barça B, edo Barça Lasa, karo, ura ez goien dagoelako, Zamora, Torrelavega eta Alcobendas. Beraz, lau horien artean, zein hemen barriogo, ez dakit, entitatea guk ere ezagutu ditugu nahinetik, hemendik pasadirenak. Argi dago Palma jolasten dela. Bai, Kordoban jokatzen den nahinetik eurentzat, hori alde. Importantea da, lehenengo gauza. Egia dare bai Palmako jokalari importante bat kendu ziotela, pivotea kendu zuen. Benidorro, Baiadolizo, ez dakit taldera juntzan. Mina asko indio, batez ere azkenengo partidutan. Baina egia esan nahiko parekatuak ikusten ditut. Torrelavega igual agian flojoena baliteke. Baina lehen urten Zamora horre ontzan. Palmare bai horre ontzan, playoffan, lehen urtekoan. Zamora goratu, Kopan kanporatu gintuena. Bai, hori da. Baina esatezuela, ni bi hoien artean jolastuko nuke finala esango nuke, eta ez dakit zeinik iraziko zuen. Lehen urten esatizut, lehen urten izan zen bidazoa jozala, eta lehen urten aurrekoan. Oain dudatan dago, oain dela bi ez. Bidazoako fasean Palma eta Zamora jolastu zutela. Eta azkenen esatetela, Palma hortxe dabil oain dela urte asko, fasea jolasten, azkenen hiloko da. Ez dakita urtean edo urrengo izangoa, baina hiloko argi da. Eta Zamora hortxe ongo litzake. Ni Torrelavega eta Alcobendas zailago ikusten dut. Bestea da kaxedun talde, gero esan dut, kax badute. Eta honen bestean, almen guztia baitere gora igotzeko. Azkenen Alcobendas, talde ikusten da, beste talde batzu dauzkala bai neskatan, bai mutietan, Torrelavegare baina Madrilen oso ondo. Madrilen badaude beste kirol asko, Torrelavega Kantabrien guru hortan de, igual hainbeste ez, baina, badare beste gauzatzuk, baina Zamoran da, ni uste Palman da Zamora eskubaloia dala. Naba bezala, badakigun undagoen Naba, baina Naba bezala. Ekipo batzu dare eskubaloia dala, ez? Eta hori guztiak pasadira hemen usabaldik eta egia esan hori lujo bat izan da. Bai, ikustezan gaina, nola bizitzen zuten, herriko jendea etortzezala autobusen, partidu ikustea, handikan etorri zea partidu ikustea, eta esan, hemendik batzu jundie, ni badakit bidai luzeak egin dituztela bai Bartzelona, beste leku batzu eta jundie, baina, ni uste jun baino gehiago etorri die, gure kasun. Miguel Muñoz, oren gola egin duen azken hau. 24, berez ere horretik jarretzea lortu dugunean, berrindu dute Alcobendaskoek. Laiztar izango da, ja, Palman jokatuko den, Kordoban jokatuko den base hori, eta ja. Nahi pena ondina emateitena azkenen beran garenak, bai Tolosak egon da Kordoba, ez? Batez ere Tolosa eta Kordoba lehen urtean fasea hemen jolastu genunak, bikortxe gelitu gehala. Lehenoa, kamiseta ikusi alduzte. Bai, lepotik atera zaioia. Mikel, Zuloaga, nola, ala, gola, lortzeko gai izan da. Barrura, eta Paiek, txiton. Bai, ikusi gainea protestatu du eta esan dio juteko, hobe ez zer esatea, ikusi zaie epai hauekin izin dela itzegin, hobe ustea, bakotza bere jokua. Kamiseta heldu jate, bale, kamiseta puskatu jate, ez diate inorrek heldu, ni puskatu dut. Biazta, venga, berazurik ez dago. Azkenen, epaiek ikusiko gue partida. Normalen olako epaiek ikusten dute berriro, gaina olako relazio, horrelako bideo. Ona urtzi! Zeba! Hortxe Ibarguren, penaltia. Baina zati epitatu du. Bai. Beira, hau une polita da. Aitor Ibarguren kantxara. Eta honekin gaur jokatzeko zeuden guztiek bere partea badutela, izan dutela esan dezakete Zilarrezko Orezko mailako despedidan. Tolosan, Usabal kiroldegian. Dana jolastu de hoi oso polilla da. Ando Aindarra hortxe. Egia esan oso Peter Ibarguren parke.
Aitor. Apa, elemento. Ez, azkenen etxea juntetezke partio bat, inorre, ez dezulako minuturik izan, triste, bueno, baina azkenengo partidua ez, esedezuna. Azkenengo gaina zigarren. Ignacio Jimeno jaurtitzeko. Gelituko. Aitor, Ibarguren. Ai, etzen urruti. Ez. Arrapa indio. 25 naze polita izu bukeera. Hor nola keinu indun eskumuturrakin ez, oso ondo. Azken 10 minutuetan sartuko garenean, partidua 25 atxeen aldian goratu, Tolosa aurretik zen, 15 eta 13koarekin. Gehienez 3 goleko errentare izan dugu. Lauko ere bai, berka. Partidua bigarren zatean hasi orduko 17 eta 13 eta 18 eta 14 egon garelako. Kontran berriz ere 4 goleko aldeak izan ditu. Izan ditugu gu. Partidua hasi den hartan. Gora beratxu di joan partidua. Orain zu, orain ni. Eta begira orain, horrek guztiak zetara eraman gaituen. 25 honetara, azken 10 minututan sartuta gaude. Tolosa erasoan, Andoni Zubelia, Joriz Goikoetxea. Mikel Zuluaga pivotean mugitu eta mugitu arentzat baloia. Pikatuta Asier Larrañagak. Ez da berbezela iritsi, baina pasiuan gaudelaik. Falta hori atera dugu eba. Joriz Goikoetxea, 3. pasea. Apa, Joriz, barruraino! Honek aloiak ez, honek izarrak ditu. Magic, Joriz Goikoetxea. Beraiek isake azkarra nahi du, Eta hor urtzi dago. Barruan zelako. Bai, itxura guztien ere bera bai. Aitortxok esaten dior, baino txikito, nolatan hoi. Baino olatan, leheno komentau de, hobe ustea. Hobe ustea, bai, barruan zegoen, bai. Andoniren hanka hor zapaltzen, marra zapaltzen. Baina komentatzen una leheno, Danirekin pasazaiona. Hobe da, ez botatzea, gelditzen balin bau gaina, falta da, kasu honetan penaltia ez. Baina gala sartzen balin bau gola da, eta horren esatez, hobe ez botatzea. Hortago hobe ez botatzea. Horentxetek esan nahi dizuegu, partidua behin bukatzen denean, kantxan bertan omenaldia egingo zaiela gazteen taldeei, kadet eta juvenilei, Euskal Ligarako igoera lortu dutelako. Hortxe, penalti horretan urtzik. Hortxe, zunba berriz, baina hau penaltitan Ignacio Jimeno espezialista, inondik inora norbait, bera, Ez. Eta gaina errekursokin, Jolastu oso gutxi, jolastu du, baina golak gehiena sartu ditu behar, azkenen. Eta hortxe dauke beste atezaina berotzen, Alcobendasekoa. Bueno, Arratibel, Casado, Goikoetxea, Larrañaga, Ortiz eta Zulogarekin ari gara orain. Mutiak. Ander, Asier Larrañaga, Joriz hortxe daukauekoa, ondo, kuku! Ondo! Iker Ortiz, Turkish Airlines! Da azkarrateatzen, badakite Tolosa bi aldaketa dauzkala defentsan, defensa atakea esango genuke. Eta beraiek azkarrateako dute. Esan duzu eta nolari diren, Bai, gainera eskatu egiten diote, Santi López. Bai, Roberto Jiménez, erdian zentral bezala lan egiten duna, azkar eskatzen dion atezeinari, pasaiazu azkaratea behar deula. Da orduan ez tigu denborarik ematen, aldaketak egiteko. Ales edo begiratu egin behar du, edo abertzein aldatzen duen, igual hobe da hemengo jende aldatzea, azkarrago aiatzeko, ez? Hemengo esaten duzunean, armailaldeko erasoa eskuinaldea. Ni hemengo eskenioa egin dut eskuekin maiestiaz ikusita. Horen bai, falta... Mikel nekatuta dago Asierre, eta azkenen komeria da hoxe. Arbitrokin, opaiekin Asierretzen balima galtzeko aukezu hortxe. Bai, bueno, armaila ere laguntzen ari da, Ondo, oain bat egin du protestan. Asier Larrañaga, Lander, Casado! Intentzia bikaina zen. Gaur gutxiko golazten egon da gaina. Eta bai, egia da. Ez bota. Bai, minuto banatuta duat gaur oso. Bai. Hop, ondo, esku hori, takit azkenean zeintzen, Larrabera, Estanis, baina mitzate moztu dute erasoa. Eta orain, alakotan eraso estatikoa, espaldiko partez, Alcobendasek. Bai. Defensa hau lortu behar du berriro, eta berriro baten gati jarri. 6 eta utxekoan. Tartan berriz ere proba egin du orain, Bos eta bateko nolabita hori probatuaz. Alex Noguesek. Gurea, baino ezin datera. Kontraso azkarra, Arratibelen zangoak, bai, balio dute horretarako.
Inigo Arratibe. Zalakain. Bigarren abizenetik, Amari Izor. Oire, esan barko noiz, azkeneko partidu izan da gutxinez. Omenaldi hori. Amaren abizen entzutea, ez? Aita aldamenean dauka, beraz, arek nahiko omenaldi badauka, osagilea, Iñaki. 28 eta 27. Penalti. Atezain aldatu behar du. Ez du lan txarrain, txalotzeko agia san, Ignacio Jimeno. Bai, da bueno. Ega zera tratzen duen txisteratik. Bai, agian... Urtzi berriz ere saiatu da, horre marra gainean geratu eta ea. Lau penaltiak, o lau edo bost bota ditu, ja dena ziur, baina dena desberdinak. Ez ditu leku berdinetara bota. Baize, asko izango dira ez da, penalti baliabidetan, 3 errekurtso eukiko ditu eta haiek erabili. Hau erakusten ari da. Egia esaten dugu, guk partioak jolastu baino lehen, bideo ikusten genitun. Eta penaltia botatzen zitunak, orde ikusten genitun bideoan, eta bazenekin, adibidez, Aitortxo dauka ohitura, dauka amago indartxu bat, eta suabe botatzen du ezkerrea bera. Da, nik esaten dut Aitortxo, baina ni badakit Aitortxo hori ezotzen diotela. Baina Aitortxo joritzeik beste taldeak de berdina egiten dutelako. Aztertu ez? Aztertu egiten dute, eta orduan bazenekin gutxi ura era, baina aurkitzen bali mazu, pertsona bat, 4, 5, 6, 10 penaltitikan, danak desberdin botaldi jula, orduan ezak izuta di joan. Horri txaron, da, adabera esmatzezun. Momentuko zoria. Ales nogez luzatzen ari da, utxarte hau. Berriro. Gobendazkoak iaspaldi daude kantxan, eta epaileak... Pitatzen hasi zen, Eskatzen, venga. No ez da señale txarra, Les nogez ere on falla. Azken minutu hauei aurre egiteko, denboraldiko azken 5 minututan sartzear gaudenean. Ea. Todos ACF eskubaloiak erasoa beste behin aurretik jartzekoa duena. 29garrenen bila. Eta begiratu egin barot oraindik ere, zenbaten izan garen etxean 30ko langa gainditzeko gai. Eta lehenengo itzulian bat ere ez, eta bigarren itzuli honetan ere ez, etxean. Beraz, estrenikoz etxean 30 gora egon gaitezke. Justu Mosol Las Palmaren aurka 29 eta 30 galdu genuenean, izan zen markagailu altuena Tolosaren txat. Ze pena. Ez gaitezela, hau esan da gura ataskatu baino, egite zortzian. Egia da lehenengo zatitan, aukera izan ditugu, partioak jungea, armaieta. Ze ondo golitu den atezaina, janko maitia. Ni datuetara begira harrapatu nahu eta atezaina ikusi orain, Manu Rodríguez, veterano atera da. Bera, hanka bat egin, ufa! Baizu, urtzire bai. Oso ondo. Ni ere hemen negok. Ez, komentatzen nuna, egia da, lehenengo zatia... Ana, Joritz! Hau ez du barkatu! 15, 16, 17 golekin jungea da orduan esan zua, bigarrengo zatia 30 marraiatuko gea, errex. Baina beti bigarrengo zatian, bera jute ginen, bai hasieran o bai bukaeran, ez? Da normalen ez ginen iristen. Da gaur ordea, esan deguna, bigarrengo zatia zigea oso ondo, aguantatzen, mantentzen, oso ondo. Eta bueno, bain, bukaeran, gure betiko 5 minutu hauek, ez? Ez diren ala izaten. Ez, hortxe. Hor, gozatzen ari da, Armaila, txaloekin eta aldi beren baita ere. Azpitik hande eskatzen dute. Joni Iraola azpikerak eskagutako dut juei segiz. Azpitik. Bai, asierre de besoko goratzen, gora eskatzen. Dos. Ondo. Segita utxeko defentsa hori berriz ere irmo. Bueno, segita utxeko aurreatua, hori da. Bai, hor tortaz de hortxe daukeu, pixka presionatzen. Da ondo dago, leheno hola lortu ditugu baloiak lapurtzen. Pixka presionatzen, goran, igual Alexek nahita egin du bukaeraino utzi, beraiek ez ohitzeko, ez, defensa honi. Eta Malitzek aukera polilla izatea. 4 minutu falta dira. 29 eta 28 Tolosa aurretik eta Urtzi. Otegi hor dago. Bueno. Nola ba. Hankan eman diola, esan. Bueno, berak, onartzen du gero bai, etzea, Xerzu biriak. Bueno. Ja, ados. Lehen izan duzuna, ez da, kamisita purtuta daukat, bai, ni izan ez. Bai, baina beste joka erditik atzeon, azkenen. Hor erasoan ari da, Armailan ere jasutu da jendea. Bai, epaile bikoarekin. Dana gertu ikusten du, emaitza. Eta erabaki batzuk arraroak esango genuke.
Utzi oso lase gelditzen egia esan, inditu geldiketa batzuk oso lasaiak, oso politia gainea. Asier Zubiria ari da baitera Armailek gehiago eskatzen eta eman baita Armailak ere. Ze politia izan litekeen denboraldia garaipen batekin amaitzea. Eraso zuzen egun data esan izen bila. Ba, epailek ez dutela berazi, pasiboan jarraitzen du Alcobendasek, orain jarti barra dauka, pasibori ekin nahian, langa, pasibo alako batean, eman du epaileak. Sus! Ezaztu Armaietan, leheno komentatu duzuna, kadetak eta juvenilak hemen daude, oso politia izango litzake partiraztea, eta ari dira animatzen, txoro batzu bezala, buiaka. Ona behar du, sua behar dugu hemen. Usabal, 2 minutu eta erdi falta dira denboraldia amaitzeko, eta azekinda eman genizaioken aurtengo abentura hundioni. Espainiarre estatuko bigarren maila nagusienean Tolosa CF Eskualoia, eta gaur irabazi ezkero, beti ere ez dakigu, zarautzen zer gertatzen ari den, baina pentsatuta Amenabarrek Xixoni ere irabaz diezaiokeela, azken postuekin zakegu preziski irabazi ditugun 2 partiduak irabazi dizkiogun talde horrei aurre hartuta, Gijoni. Bai, kanpora atera iz, justu baina kanpora atera da hor Manu Catalina. Eta orain azken 2 minututan sartzen ari garen honetan. Pasibon gaude, Ea pasibori. Venga, kamisetatik. Berriz, Mikaela, ez du sartu Ikerrek, ufa! Bueno. Kostata, baina sartu da barrura. Baino. Iker Ortiz. Armainetan. Ama gingua. Beroa, partidu bukaera. Zutoinare lagundugu, 30 eta 28. Baina fijatu... Hortxe! Gazte guztiek ere gora etorrita. Apa botilek! Ikusteko modukoa, Larrañaga baloia bota. Atezaina gelitu. Baloia alderatzea jaso du, bera jaso du. Eta atzetik kantiratu diote. Kamiseta, dana kanpora bota hue. Eta ez dute zer pitatu. Enbesedez, esatezu. Gero beste 2 aukera hauetan gola sartu du. Atezainak, hirugarrengoa gelitzen bali matzun, hemen monumentu ekin nikoe. Bai, horixe. Berriz diote, partida amaitzear dago eta partida amaitu orduko omenaldia izango dugu kantxan, ura ere erakutsiko dizuegu, juvenil eta kadete mailako gure mutilek izango dute protagonismo guztia. Minutu eta 20 segundo falta dira. 28 kanala eta Tolosa CF Eskubaleko YouTube kanala ere jarraitzen ari zareten hoi. Eutxi hor tinko, minutu eta 19 segundo falta direlako eta 30 eta 28. 2 goleko errenta daukalako Tolosa CF Eskubaloiak. Aguantatu egun behar du, importantea da gola usartzea, horregatik eskatu du Alexek utxartea, jokaldiren bat, beraiek badakite galtzea, beraientzako min asko egiten du playoffentzako. Batez ere ez dutelako jolastu nahi Palmaren kontra. Eta irabazi nahi dute, horregatik ari dira defensa aurreratu egiten. Eta Alexek behar du zeozer, nola esaten da, dela txistera, ez? Zeozer atera behar du. Alcobendasi, garesti aterako zaiolako, galduko balu, horixe, akzio hori, ze gaur galduko balu, esan da bezala, Kordoban jokatuko den fase horretan, lehenengo partidua etxiko taldearen kontra. Hori da. Aspalmaren kontra jokatu beharko du, eta Aspalma entxupatu da aterako da, bera. Kontutan euki behar da, Alarkoz, Torrelagoan kontra jolazten dula, eta beraiek uste dute, o espero dute, Alarkozek irabaztea etxean, ez? Argi dago, oraindikan beraiek 6garrengo dijoaztela, ez? Bai. Baina, karo, Alarkoz 7garrena dijoa, eta Tolosa azkenengoa, guaingoz. Ona, gauzak horrela, azken aurrena buka genezake. Tortas atera due, oso ondo mutzen du baloia. Denak zatan horrekin baina tortas falta zen. Berriro bizkarrez. Baleko zarteman barzuten hori. Armaila erotzen. Hor Mikel Zuluagak atera duen baloi hori. Ni horrek paia izango banu, izango baniz txalotu besterik enduke ditu. Aitor Aramburu... Ez du zapaldu. Ez ala ematen dute Mikel Zuluagari. Ez du zapaldu. Minutu bat falta da. Segunduak, Iñaki Oñigo Arratibero, oso ondo. Erasori geraraziz. Alcobendas, presaka egiten ari den erasoa da. Defentsa, itxegin behar dugu. Hortzi! Falta. Pasatzen. Oso ondo defensa. Berriro jolastuko dute. Berrogei segundora goaz. Demoraldia maitzera doa, eta irabazteko gaude Urtiotegi, behin bai, bigarrenean ez. Oso ondo. 29 Alcobendaseko, 30 guk Tolosak. Hor kale egin dugu, Ortizek nahizun kontratak, baina momentutan hobe defensan, ez? Eutxi ez, tinko hori da. Hemen bakoitzak edukana hori da, ez? Gaia, Iñigo Arratibel, ez dio, ies egiten utzi behar, Iker, Ortiz, kuku!
Garaipena geurea da! 31 eta 29 gehiurtzi Otegi! Hori da, hori. Tolosa Eskubaloiak zilarrezko orezko maila denboraldiko 3. garaipenarekin agurtuko du. Armailetan jendea zutik saltoka. Kupozarren Tolosa CF Eskubaloiari bere amamar diogulako denboraldiko azken partiduan garaipen ikeragarria Asoba Ligara playoffa jokatzeko dagoen Alcobendasen aurka 31 eta 29 Ikergalartza. Izugarrizkoa izan dago. Ez genuen espero egia esan, nik ilusio guztian ezkan, ilusio guztiak. Baina azkenen emaitza lortzea izugarrizkoa izan da. Nola lan guztia egin duten Alexek ondo eskatu du utxartea bukaeran 3 golen gatikan juteko. Ez dugu sartu, baina hortxe aguantatzen oso ondo. Netzat lan oso ona, utxarteak oso momentu honetan eskatuta, Alex ere txalotzeko partidua. Bueno, esaten aminduan eta ohitureri jarraituta ia, kantxara bakindu zera baina orain protagonismoa esan da uzela gazteenek dute. Eta aieire eman behar diegu tarte hau. Eta ez dakit kasu honetan eta helduen taldeak ze intentzio izan dezakeen, baina gazteenei ere babes hori orain kantxan bertan erakusteko hortxe dago aukera polita. Bai, gainea momentu honetan, zer gauza esaten bai ez du emozionauta, ez zai importauko. Egia, bueno, ze demontre. Horentxe mutilak ere ekarretxe uste barura, eta kantxara tita batean banua, kantxatik neu zeu Ikergalartzen mengoitik, honen kontaketa egiten jarraitzeko izango berelako. Ez da asko izango, baina nea zer bideratzen dugun horrea. Bai, jetxi bera, aber aurkitzetun, albaldin maezu urtzirekin itzegin, hoi eharki izango litzake, ekipo guztia nola lan egin duen txalotzeko benetan, bai entrenadoreak, bai jokalariak, benetan. Ez dakit nola bukatu duen Zarautzen partidua, baina guretzako irabazleak zeate eta pena izan da gaur arte ez tegula suerte txantea hori izan, ez? Azkenean beti irazi dizkigute azkenengo partidua, baina bueno. Eta hortxe dauzka gure mutik gazte hortxe. Pasilloa gaundik pasilloa egite. Pasilloa egin da horixe, pasilloa egin diete eta mutil gazteek aldageletako erdi-erdiko atetik atera eta pozarren orain kantxareko bidea egiten ari dira eta hau ari da dotore izaten justu nola egin dioten pasillo hori talde nagusiko gaur garaipenan lortu duten mutilek. Eta ezaztu Asier erditekan pasabarko luke, Asier Zubiria entradorea data. Amigo, hori gehitu behar dugu. Oire esateko modukoa da. Keinu egingo dugu. Asier eta Iraola. Asier eta Iraola ere bai, entrenatzaileak eurena ere badelako. Ze polita, une oso politak dira, nik uste denboraldia despeitzeko oso polita. Une politak ari garela bizitzen. Garaipen bat izegi da, omenaldia zalei eta armailari baita ere taldeak, klubak. Bai, pena da, hemen bukatzea esango genuke, baina lehen esan deguna, itzuliko gara. Itzuliko gara, geure ala esateko moduan gaude. Eta nik uste, Ikergalartza, nik uste irudia hause dela, eta agurtzeko erabili behar dugun irudia ere hause dela. Inongo protagonismo berezirik inori emane aurretik. Gazteak, kantxa erdi horretan, pozarren, beren entrantzailea Asier Zubiria ere tartean dutela, ospatzen ari dira, eta talde nagusiko mutilak ere, denboraldi amaiera hau garaipenarekin despedit eta gero, kantxan bertan dauzkago elkar besarkatu eta hau horrela amaitutat ematen. Abentura dotorea izan da, ala bizitu dugu, eta geuk ere ala kontatu dizuegu. Zoragarria izan da denboraldi hau ala bizitzea, estremin honekin, Ikergalartza zeurekin ere komentarista lanak elkar banatzea ere handia izan da, asko ikasi dugu. Bai, hore bat, Aitor, benetan, hore bat. Eta horren bestean geu ere irudi hauekin agurtuko gara. Haupa Eskubaloia, haupa Tolosa Jefe Eskubaloia, eta eskerrik asko berezeki, streaming hauek jarritzen ari zu zareten guztiai. Ondo izan! Eskerrik asko eta agur.